Aurtengoan, 14. azoka antolatu dugu. 14 urte pasa dira lehenengoz azoka antolatu genuenetik eta urtetik urtera indar gehiago hartu du. Azken urteotan, bezalaxe, bi gune nagusi egingo dira. Artizauen gunea, Intxaur frontoian. Janari postuen gunea, Pedro Mari Otaino plazatik hasi eta udaletxe aurrekalderaino etorriko da. Azoka honen protagonista nagusiak Zizurkilko baserriak dira eta aurtengoan 7 postu jarriko dituzte. Eguerdiko ordu batetatik, Zizurkilko postu ordubetetan, Zizurkilko postu hoberenari saria emango zaio. Urtean zehar egindako lanari errekonozimendu gisa. Olentzo jatetxeak 4 lagunentzako otordua eman du sari moduan. Guztira 53 postu jarriko dira. 24 postu izango dira janarianak. Hauetatik 7 postu izango dira hemengo Zizurkilgo baserrietakoak. Gero artisauak izango dira 23 postu. Hauetatik 3 Zizurkildar. Eta gero baita ere aipatu behar da, Herriko Otaino eta San Milan ikastetxeak bere baratzetako produktuekin postua jarriko dituztela. Gainera, Zizurkilgo udaleko postua egongo da, Tolosaldea Turrekoa, eta baita ere El Salvadorreko Segundo Montes komunitatearen aldeko talo eta pintxo postuak izango ditugu. Baita ere gogoratu urtero bezala, programaren azoka hau festetarako eremu bakarrik izan nahi ez duela eta herritar guztiak asteko erosketa bertan egitera gonbidatu nahi ditugu. Urtero bezala, ordutegi berdina izango du azokak, goizeko 11:00-tik 2:30 eta arratsalde partean 4:00-tik 7:00. Dakizuen bezala, 11:00-an irikitzen dugu azoka hau eta kantu jirakoak adituko dira abesten, Zizurkil, Aduna eta Astasuko jendea izango da. Eta hortik aurrera, postu desberdinez gozatzeko parada izango da. Eta 12:00-an aurrentzako jokoa jarriko ditugu udaletxe aurrekaldean. Inok eta Josemarik esan bezala, ordu batean banatuko da Zizurkilko baserri hobena saria. Eta ordu 2:30 herri bazkai antolatu dugu zimenteioan, aurtengo hontan oilasko jatik izango da, eta txartela salgai daude da egoneko erosin nahi ditunantzako bai Iriarte edo Atxulondo jatetxean. Egunean bertan izango dira salgai eta 15 euron truke daude. Atxalde partiai daukionez, 4:00-etan hasiko da berriz azoka, eta 5:00-etatik aurrera aurrentzako jokuak eta poniak izango ditugu. Eta gero, urtengo arratsaldeko ekitaldia, nahiko ekitaldi berezia izango da, Gipuzkoako bigarren gizaproba txapelketa izango da, 5 taldek parte hartuko dute, Zumarraga, Orio, Urretxu, eta gero hemen Zizurkilko herriko taldiak, eta Aiztondo Oarso taldiak. 8 lagunez osatutako taldiak izango dira, 660 kilo azpitik, eta 950 kiloko harria mutu beharko dute. Talde bakoitzak 2 saio ditu, 15 minutukoak. Eta, goatu Zizurkil herri txikia dela, kasku hau, kotxiak aparkatzeko problemak izatea ditugula, eta doako autobus zerbitzua jarriko dugu Zizurkil betik gora igotzeko, egun guztian zehar, azokako ordutegian barruan. Autobus hartzeko Ogizuriko rotondan edo Zubi Aurretxoko kruzian izango da, eta animatu nahi dugu jendia kotxia berean utzi eta autobusez etortzea.